gatoz. Bueno, zuek badakizu artelan batek zerbait iradoki behar duela. Margolan bat ikusten zunien, kontzertu bat entzun, zeo zer? Ja, eragin. Eragin. Ze pentsatu eman. Bai, sasoikoa esan, garaikidea izan sentimentuak eragin. Aber galdera, ni luze dator eta zer sentitza zuie? Hau igual goitik joatea da, eneko jone artelantzat gebre burua hartzie, baina zeuek ikusi, etxekuek eta postuko di askotasko. Bueno, herrien eta posik, egongo die. Herri guztia binda konten. Herri guztia, ja, miluzera engantzatuta, eneko, ez da gutxiagorako. 5. saioa, adi, 527 euro. Lortuta dagoeneko, eta oraindik amets asko egiteko. Ongi etorri bikote. Eskarmile. Beste bikote bat, eta berezia polita, hau ere Jasmin eta Unai, poza, gurea sekulakoa, besteak beste, Marsellar bat, miluzen ikusteagatik. 3 urte Euskal Herrian, eta miluzen. 2. saioa gainera, eta dagoeneko 208 euro irabazi duzu, Jasmin? Bai, eta horitzeko batekin. Horitzeko batekin, gainera, hori da. Unai, asmoa gainera esan zenuten, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Bertso Eskolan, musika ekipo berria edo... Bai, bat. Bakarra. Bai, Egarren eskukoa igual edo. Bat, ez da? Berria baino, dagoela bat. Bueno, momentu ziru pizka bat pilatu dugu, ea zaku hori lodu izan dugu, nadoz? Bai. Animo bikote. Eneko eta Ruel, ze moduz? No. Eneko lankidiek zarie? Bai. Non? Ez duzunik ikastetxean, Portugaleten. Portugaleten ikastetxean lankide, nola animatu zarete, Ruben, miluzen etortzen? Ba, askotan, etorri naiz, egon naiz taliaketak gustatzen zaizkipio bat, eta konbentzitu dut. Hori da. Ruben izan da orduan, Ruben lehiak eta gustatu eta eneko ekarri. Ze promesa eginda eneko edo nola konbentzitu zaitu? Baskari bat edo, horregaria nahikoa. Orain enteratu da Ruben. Enteratu naz, bai, horre. Bueno. Ia sortea dagoen, bikote, eskerrik asko tortziarren. Ea bak gaurkoak ere zer iradokitzen duen. Erne, astera goazetan! Bale, bueno, Euskal Herriko selekzioarekin gure kirolari askok ezin dute jokatu momentuz, eneko jone, eta beste selekzio batzuekin aritzen dira, Espainiako eta Frantziako selekzioaz gain. Nordu maira? Jone, hartu leku emestedez, kirolariak alde batetik, eta, bueno, berrialde batzuk bestetik, herrialde hietako selekzioekin jokatu dutelako bakoitzak bere espezialidadean. Bazen, denpera. Iñaki Williams. Herbereak. Fernando Amorebieta. Venezuela. Osondo. Manex Salsamendi. Bolivia. Biakatx. Xavier Azkargorta. Bolivia. Hori bai. Iñaki Williams. Ghana. Bai. Damari Segurrola. Herbereak. Manex Salsamendi. Brasil. Eta Vivianes Chul... Alemania. Aupa! Noiz bai niluzeko selekziorik aterako bagenu, eneko eta jone, parte hartzeko oso presente, Taula guztia osatuta, Iñaki Williamsek Ghanakoak ditu gurasoak, Damaris Egurrola Herberetako selekzioarekin aritzen da, 3 selekzioarekin aritzeko aukera zeukan, baina Herberetako aukeratu du, Manex Salsamendik Brasildarra du ama, Javier Azkargorta Bolivian aritu zen, bera kasunetan selekzionatzaile lanak egiten, Fernando Amorebieta Venezuelan jaioa da, eta Vivian Schulzek Alemaniakoa du aita, ama Euskaldunarekin ezkondua. 60 puntu zuentzat! Jasmin Unai, ez dakit, Jasmin, ze herritako ezara, zehazki? Herri, Marseillakoa. Marseillaako bertako irikue. Bai. Zer da zuek jaten zuen, jakitipiko bat, irikue? Arraintzopa. Arraintzopa? Bai, ona. Badakizu egiten? Jaten bai. Jaten bai. Jaten hobeto. Unai izango zenuke, dala, ez dakit Euskal Herriko zeo zer tipikue? Zikiroa. Zikiroa, esate baterako, ondo. Janariekin, ez dakiz gertatzen dan zuekin, baina janariekin egingo dugu jolaz. Nordu maira. Bani, berriz. Bartuleko mesedez, jatetxe motak alde baten, eta zerritakoak diren, lotu beharko dugu. Denpora. Trattoria. México. México ez. Brasseria. Bélgica. Osondo.
Bolitxea. Kuba. Ez. Paladarra. Kuba. Oso ondo. Traktoria. Italia. Oso ondo. Rioteia. Argentina. Hiruakatz, kontuz. Mezkaleria. Japonia. Ai! Mezkala, aipatu da bukaeran eta mezkaleria, mezkala, Mexikoko... Mezkalito bat. Bai, edari tipikoa da, Mexikorekin lotu, hartzen hori, bolitxea Argentinan parrandarako ostatua da. Otzen bolitxera, larun bat gaua data. Trattoria Italian noski, paladarra Kuban, jaten ematen duten tokia, braseria, Belgikan ondo asmatu duzuenez, eta rioteia, Japonian goiz sukadarizako jatetxea. Eta jan, punturik bat ere ez. Euskal filologia ikasita, eneko? Bai. Ruben Zaupe bai. Eta harria zulatzen ibiltzen zara. Bai. Hori oso gorra da, eneko, Bai, oso gorra, bai, oso gorra. Talde baten ibiltzen zarie? Bai, han Santurtzin bertan, auzo baten, kabitezen, eta lagun hori biltzen gara. Kolorekin egingo dugu jolas, euskal filologoentzat espadarik eta zaila nordu maira. Ineu. Eneko hartu dugu leku mesedez. Egin beharrekoarik eta koloreak Ruben dagokien sentimentuekin. Lotzea. Ja, ba. Guazte mutilek, denpora. Venga, ba, beltza, Tristura. Ez. urdina, Bota, Ruben. Garbitasuna. gorria, Oldarkotasuna. Vale, txuria, Garbitasuna. vale, beltza, Eriotza. vale, berdea, Itxaropena. vale, arrosa, Laguntasuna. vale. eta urdina, Tristura. Zarpe. Azera iluna, gris kolorekoa akaso, Bai, baina bai. berderantz nola egin dugu bukaeran, Bueno. Sekulakoa. Urdina, hau falta izagun, naiz Bai. eta demoraz kanpo, baina esan dugun tristura, blue, ingeles ez bereziki erabiltzen dena. Ba. Berdea itxaropenarekin lotzen Bai. da, gorria oldarkortasunarekin, txuria eta garbitasuna, beltza eta eriotza, eta bukatzeko arroxa laguntasunarena omen, naiz eta kolore askotako izan daiteken. 5 zen erantzuna, 50 puntu! Ez. Omenez. Hemen badakar? Da. Baina esan nahi dut. Ez, Arroxa. vale. Arroxa da, eta listo. Izilik, orain. Eskerrak. Begira, proba honen kolorea izango da... gorritik ere badu, Azten zaretenean imintziokata eneko. Hartuko duzu lekua, bai? Taia ba, Bereziki horri imintzioka indarra eginda. Lau kontzeptuak asmatzea ditugu. Debora. Saltatzen nahi zara. Oso ondo eneko. Surfiten. Ekilibrista. Espagat. Zirkoa. Segi, eneko. Haundie. Segi, mesedez, eneko. Hainbetze. Trapezistak. Ekilibristak. Ez. Opera kantantea. Opera. Vale. Oso ondo. Marrazten orain. Garia. Ogia. Okindegia. Txone, bero. Barraskioa. Ogia. Garia. Irina. Vale. Irina, oso ondo. Kubo bat, kutsa bat, fregona, zumoa, pajita, lastozko, bai, lastoa, Bai. Oso ondo. lastotxoa. Apa, eneko. Aizara, iten zerbait. Argi dago. Estiratzen, estiramenduak, luzaketak, baleta, Pero. Ondo. Gimnasia ritmikoa. Ondo. Baletera eta jo dugu. Gorputza dierazpena, eneko. Eta benetan polita da ikustea, nola askatzen dire lehiakide batzuk alako batean. Baina, nork ez du izan nahi umetan gimnasia ritmikoko? Aiz. Ez? Inopez? Ez, ba, neupakarri munduen. Ederto, 60 puntu hau pasuek.
Eta orain, Jasminek aiz ere esan duelako. Ez dakit, zure ametsa bazen, gimnasta errindikoa izatea? Ez, inoiz ez. Inoiz ez, justu kontrakoa. Zeiten zure ametsa, Jasmin? Ba, bete dut. Ni luzera etortzea, ze polita! Itzultzaile izatea eta ba naiz. Fenomeno, eta Euskal Herrian gainera. Isil-isilik, zerorrek hartuko duzu lekua, oso, no? Maitxora. Eta itzultzailea izan da, ea ba itzultzen dizkiogun lehiakideari, edo gure bikotekideari, hobeto esan da, kontzeptu guztiak. Ea ba, denbora. Sakatu, sakatu. Abeslaria, gitarrista, rock and roll. Bai, Rock. Roka, bai. Pailazoa, mimo. Sincroniza. Pailazoa, mimo. Zirkoa. Dantzaria. Kilikia. Oso ondo dabil. Buru handia. Erraldoia. Bota unai. Dantzaria. Aldatzeko gera dago, Aldatu. Jasmin. Botilla. Kamiseta. Tirante dun kamiseta. Tirantea. Mauka. Ikain. Bai. Arrazten. Ah, ez? Emintzoka. Pailazoa. Dantzaria. Kareta. Jendaurrean. Antzokia. Txontxongilloa. Inauteriak. Auteriak. Oietxek, jende asko biltzen delako, eta mota askotakoa, denak ere egitea ezen erraza. Bueno, baina karetata, Bai, zeo zer? Venezia aldera ere egin dugu. Bi, bale, oso ondo dau, 40 puntu. Eta momentu polita hau beti, zaio ero, bikote berri bat etorri, eta jakin min hori, norri izango ote da Eneko ala Ruben, imintziotan trebea. Trebea ez dakit, baina egingo dut nik. Ruben, oso no, hartu lekua. Isil-isilik behintzat hariko zarete, Hori ere, saritzen da, proba honetan, aukera ezberdinak, Bai. ea kontzeptu guztiak osatzea ditugun. Demora, Ruben! Antxe. Bai. Estatua, argia, kapela, estatua. Bale, hau ez, mugitu. Bai. Ondo, Ruben. Uina, Ez. airea, hegaztia, Bale? hegaztia geldirik, kabia, lekua. Zer da hori, Eneko? Bai, beltza, bai, kamiseta, Ahoa. oiala, elastikoa, bai, oiala, aria, bai, horria, azala, larrua, azala, Ia marrazki bat edo. Harine? Aukeratu. Zer da hori, Eneko? arkatza, Vale. Bolívar, Bikain! Hartu leku, Ruben. Marrazkia Espainiatar eskari ditxi, hor, bueno, apurtxuet denpora joan zaigu. Eta Ruben, Txorimaloa. bai, Rubenen alde hori esango dugu, imintzioka txorimalo bat, geldi egoten baita. Horrela egon ziteken minutu oso bat, txorimalo bat geldirik. Bat, behintzat, 20 puntu. Ondo dago. Arkatza ikusi du hor. Arkatza ikusi du hor. Arkatza ikusi du hor. Eneko haze bista, Eta haze irudimena batez ere. Arkatza ikusi duelako, oso ondo. Itzeskutuaren txanda iritsi da, eta, bueno, badakite Enekok eta Jonek zer egin behar duten, nordu maira, Ni neu. Jon edoa, eta iasmatze ditugun berba horiek momentuz aurretik nabarmen zeuek, Bai. iausten diozuen aldeari. Guazen, denbora. Paso. Ikusteko, Begiak. txikiek, Betileak. tresna, Betaurrekoak. txikiek, Lentillak. txikiago. Paso. Lupa. Paso. Materiala, Burdine.
Zerbait? Gogorra. Paso. Arraina. Balea. Naranja? Nemo. Jateko? Atuna. Bertze bat? Izokina. Zokina. Laranja koloreko atunik ez gan, Ez da seinale honena, negia da arraia eta laranja nemora ere joan zaigula. Azkenean, bueltan, bat bai? Bat ere ez? Txikiz ez, Bat bera ere ez Zeratu gara, azkenean. mikroskopiotik gertu ibili zarete. Bai. Txikia lupa iritsita. Laborategia, Bai. kokatu nolabait. Ba, klaro, besteena ikusita, Jasmin unai, klaro, badakigu, baina geureak egin behar. Nordu maira? Jasmin. Jasmin, hartu leko mesedez. Bortxe ikusiko ditugu hitz eskutuak, eta ia pistak emanda, gakoiek emanda, asmatze ditugun. Basten, denpora. Ogibidea, Irakaslea. intimitatea, Prostituta. lagundu, Erizaina. terapia, Psikologoa. intimitatea, Psikiatra. intimitatea, Ginekologoa. paso. Besta, Juerga. luze, Gau pasa. gauez, Gau pasa. taldea, Txaranga. paso. Urduri, Lasai. telebistan, Izerdi. agertzeko, isilik, Biz jarraian. Ondo, Jasmin, hartu lekue. Denbora bitxera Ondo, biziago behar adierazita, izaten dela. bai. Eta unaiek ikusi du loturaren bat horrantza, telebista eta segituan izerdia esan baititu. Ni luzen izerdi bizka bat ere botagarra dagoela. Konoski, asko pentsatzearen seinale, eta hala aritu zarete, baina hauek ere punturik bat ere ez dute bildu. Eneko Ruben ba bildu zeuek, dananak, albada. Venga, bai. Venga, Antxe Ruben. Ruben. Bai. Badue Maira, eta hitz eskutua, hortxe, asmatzeko. Bale, denpora. Natura, Gizakia. ibili, Paso. paso. Jaia, Parranda. edan, Alkola. egoera, Moskortu. pertsona, Moskortia. nolakoa, Festazalea. paso. Moskorra. Zuaitza, Aritza. altua, Sekuoia. Chicagoa, Pinua. Polita, denbora hau gau dagoan itzagia suelto esateko aukera izan dagoan. Hostia, ze gustora esan duen. Dios, libratu gara ba. Hemen ere ez dela posible izan, egia da mozkortia, oso gertu ibili gara, baina mozkorra. Mozkorra. Pertsona bera behar genuela. Hitz ezkutuan gaur ere puntuak ezkutatuta, hauek ere huts. Ondo. Mira. Markagailuetara goaz, momentuz markagailuak 120 puntu, erratzun Marsella Britzen 40 puntu, 70 Santurtzi Karrantzan. Eta tribuaren berbatoz. Itzi eskutua eta gero, bueno, berabaki horrek izaten dira tribuaren berbak, iaz bikote elikatzen zaigun bigarren faserako jakiteko. Eneko Jone, zeuetik hasiko gara, zeuetatik, lehenengo postu horretatik, badator lehenengo panela, denpora. Barrabila, Lapurdin. Txibiritaina. Barrabila, Lapurdin. Iztersagua. Anabasa, Irunberrin. Azantza. Jasmin. Barrabila, Lapurdin. Iztersagoa. Anabasa, Irunberrin. Txiribitaina. Arriskutsua. Lañerosa. Okertu. Makolatu. Igitu mugitu, Santagrazin. Zemaitu. Barrabila, Lapurdin. Makolatu. Eneko. Barrabila, Lapurdin. Iztersagua. Anabasa, Irunberrin. Txibiritaina. Arriskutsua. Lanjerosa. Okertu. Makolatu. Eta sartu da, Sartu da.
Ez du, iztersagoak ere ondo ez dututa, baina azkenean Eneko eta Ruben zuen markagailura 40 puntu. Eta garrantzitsua dela, erne egotea, erreboterako ere, puntuak bilatzeko aukera badagoelako. Jasmin, zeu lena erantzuten, ia ez duten alde egiten berbek, guazten denpara. Olatua, zuberoan. Galtzina. Olatua, zuberoan. Sustrapiloa. Eneko, Olatua, zuberoan. Zainarta. Olatua, zuberoan. Txarmena. Eneko, Olatua, zuberoan. Gaitzia. Olatua, zuberoan. Naia. Gorrotoa, serrea, zaraitzun. Sustrapiloa. Olatua, zuberoan. Naia. Gorrotoa, serrea, zaraitzun. Gaitzia. Indartsua. Sustrapioa. Olatua, zuberoan. Naia. Gorrotoa, serrea, zaraitzun. Gaitza. Indartsua. Galtzina. Ai, zainarta. eskaz azken bi hauetan, errebotea eta errebotea, baina denbora babukatu denerako erantzun oker bat emanda, punturik ez da banatu taula honetan. Eneko Ruben, zeuetatik hasiko gara hirugarren taula honekin, Eneko sorteon, guazen denpora. Lotxarik gabekoa. Ganerra. Lotxarik gabekoa. Muturzikina. Porrotegin, Ainoan. Panpinatu. Lotxarik gabekoa. Muturzikina. Porrotegin, Ainoan. Kluk egin. Apaindu. Panpinatu. Elur guztia otxandion. Lanbera. Ganbara, luzaiden. Ganera. Ganerra. Atxekabetu. Malmetitu. Mutil katxarroa markinan. Akerra. Apa! Hau dau, akerra! Iritsi dela taula osoa bere eskutara, eta denak zuzen erantzun da, 100 puntu! Eta markagailuak onera geratu zaizkigu, 200 puntu bildu dituzte, Enekok eta Jonek. Jasminek eta Unaik 40 puntu, Eneko Ruben 110 puntu, oso ondo. Jasmin eta Unai, etorri zaizkigula, Iruñetik, urrutia gotik ere baino labait, Euskal Herrian egonkortuta, bukatu da abentura. Pozik dena den, Jasmin? Bai. Bai. Ez zain nabaritze? Egia da, pozik, bestalde, helburua bazen musika ekipotxo bat Unai erostea, 208 euro dituzu, Megafono bat entzako. Hori da, Zer. bertxe eskolarako, bertxoako zenago kantatzeko eta. Bueno, Jasmini esan nik zein bidi ematen didan, itzultzailea izan da, zenbat hizkuntza hitz egite dituzu? Galegoa, inglesa, frantsesa, euskara, gaztelera? Bai. Ze ondo. Alegia, pentsa, zenbat lehiaketetara joateko aukera daukazu? Mi luzera etorri zaren modu. Pentsatu? Zer egiten zu? Ama hizkuntzan edo nazten dieia, momentu baten. Ametxetan, oraintxe bertan adibidez? Euskaraz, Bitu. hain ez pentsatzen nio, ametxetan nazten dire. Nazten da. Bai? Polita. Ondo. Ametxetako behikote bat. Ametxetan egingo du topo edo Iruñean edo nahi duzen tokian. Jasmin eta asko, Unai. bikote. Iazki, zenbat mito sortzen den hizkuntzen inguruan, euskararen inguruan bereziki begira. Oso zaila dela, euskarazko irainek ez dutela indarrik, eta bigarren mito honi helduko diogu gaurkoan, ze badakigu zuen barrenak ustutzeko, gorrotori guzia libratzeko hitzak eta hitz aproposak egokiak izango dituzuela. Beraz, horietakoak bidali guri, eta egin ezagun bilduma bat, horrela munduari frogatzeko euskaraz ere irain egin daitekela eta indartsu egin gainera. Rigoaren berbetan, oraintxu, agertu zaigu muturzikina. Muturzikina. Potrozorria beste bat. Lebatza. Baita ere, atunburua ikusi dut beste bat. Papardue. Bai. Babua, asko gustatzen zait. Patate gozia. Ze polita, etxeko horrela esaten ari zea. Babua, txotxoloa. Horrelakoak bidali, partekatu gurekin, eta esatakoa, zerrenda bat osatuko dugu. Oso ondo. Lehiatzera badator baten bat? Bestalde. Lehiatzera badator baten bat? Ez dugu galdetu aspaldi. Ez izan babuak eta etorri. Ia ba. Ez da? Ia ba. Hori da. Izan nahi zuienat, etorri. Bueno, bai, etorri, zuek etorri. Zuek etorri. Hori da. Zerotik hasiko gara, bigarren fasean. Eneko Ruben zen moduz ikusten da bizitza hortik, mutilak? Ondo? Ondo, bai. Bai, lehenengo fasea pasatuta ja lasaiago, ezta? Hobeto, bai. Ondo. Etorri zaizue irainik burura, zuek? Eneko Jon erabiltzen zuiena? Ez.
Ez bereziki. Zuin hori gehintzen. Jende pake oso zarete, ez da? Bai, ez dugu erabiltzen, eneko Ruben zeu epez, lasai, bai, ondo. Vale. Definiziotara goaz, ados, alik eta hitz kontzeptu gehien biltzera, enekorekin hasita txandaka, denbora! Ziburu, Getaria eta Uztaritze probintzia honetan daude. Lapurdi. Oso ondo. Lapurdi ekialdeko udalerri zabalena. Endaia, ez. P bator. Azparne. Oso ondo. Oikoa, inolako berezitasunik ez duena. Arrunta. Arrunta. Zenbaki arrunten segidan, apalenari dagokion kopuruaren adierazlea. Bat. Oso ondo. Denarekin, izan denarekin, edo izango denarekin bat datorren gauza. Hori da. Esta, Emma. Probatu. Ra. Gia, egia. Zerbait egia dela finkatzeko edo egiaztatzeko balio duen gauza. Zerbait egiara, finkatzeko, edo egiaztatzeko. Egiaztatzeko. Baiezkoa, arrazoia. Behar da. Froga bat. Ondo. Egiaztatzeko froga, miluzen frogak. Hori da. Claro, hau, nazten dugu askotan. Lau, berroi puntu, oso ondo. Nego eta Ruben, ikusi ez da, izki batzuk lagun dituzuela, kontzeptuak osatzen ditugun, txanaka, eneko hasita, Ruben gero, biok prest, ea ba, denbora, lurra argitzen eta berotzen duen argizakia. Eguzkia. Oso ondo, eguzkia sartzen den aldeari dagokion ostertzeko puntua, Mendebaldea. bikain, Europako ego-mendebaldeko estatua. Portugal. Oso ondo, lagunari zein amonari Portugaletik bidaliko diozun txartela, Postala. Zona, lehen gaiak eskuratzen eta lantzen dituen ekonomia jardueren multzoa. Industria. Ikain, lioz osatutako izpia edo izpi multzo bihurritua. Izpi multzo bat, elkarren artean bihurritua, probatu zerbait? Nagia, Aria, euneko osaturiko gauza edo eun unitate dituen multzoa. Eunekoa. Eunekoa, zerbaiten laburpena edo eskema. Bota? Sinopsia. Bai, sardua. Bai. Sardua. Oso ondo, egindako lana, zazpirekin 70 puntu. Oso ondo. Babitut, Portugaldik bialdu dondik azken postala? Bialtzen dituzu, postalak? Ez, Portugaldik pastelak, esaterako natazkoak. Bai, aparte. Postalak ez mantentzen erromantizismo hori ez horrela... Jasotziek egiten duelako ilusio berezi bat. Horraitzu bialtzen ditu nik. Bai, ezta, Ruben? Bai. Enei bakarra. Iritsi izu azken aldian baten bat, Ruben? Bai. Eta bialtzen dituzu? Orain ja ez, baina bai. Nondik iritsi zaizu postala, azkena? Ba, semea gonzan kanpin batean... Ze ona. Eta bidali zigun. Ze ona. Eta ondo, bai, ilusioa. Bai, egiten du. Ondo, eroglifikoek asmatziek be ilusio asko. Eragiten du, Joneri galdetu bestela. Bai. Motibatzen du. Bai, motibatzen du. Neko Jone, jolaserako prest? Guazen, denpora. Lehenengoa. Bihar daukagu lehendabiziko. Mitina. Oso no. Bai. Hau zabali geratu gara. Mi, nota, tinen, eta mitina. Ondo. Erratzun egite dituzue alako mitinak eta? Tarteka? Tarteka? Ez. Ez da mitinik. Ondo, bigarren erolifikoa, bai, guazen, denpara. Zein ederra den? Zer dai? Elurra. Bai. Alurra. Lurrezko hori. Elurra. Gustoko elurra? Bai. Hirugarren erolifikoa, guazen, denpara. Gipuzko aldean dago. Ointi. Oñati. Oso ondo. Ibili bie bat. Oin da bestie. Ointi. Oina, ikusten genuen oso ondo. Eta Charles, hirugarrenak nola esango luketea. Ti. Ederto, oñati. Esan ezagun oñati guk ere aurrerantzean. Eta ti bat hartuz ospatu hirurak zuzen erantzun da. 90 puntu dituzuela. Bikain. Eneko Ruben beste horren beste?
Eroglifikoak asmatzen hasi, hirurak asmatu. Etxetik eta? Etxetik eta Etxetik bai. ondo, etxetik ondo. Bueno, Etxetik ni ondo. honetan... Batzuk. Ah, Baina, Ba, bueno. ba. A ver. bueno, burmuinak dantzan jarri behar ditugu, Guazten, lehenengo denpora. Santu ezaguna da. A ber, Agate. Ageda. ageda, bai. Ondo. A, ikusten denuen, G, A, G, da. Ondo. Bigarren eroglifikoa denpora. Heldu eta ez askatu. Kometa. Oso ondo. Baina. Koko erdiako eta meta bat ikusten genuen, oso ondo. Zer moduz galdetuta, bueno, etxean da, baina ez dira errazenak ere. Itik bi, segituan asmatua gainera. Hirugarrena, denpora. On Kixotek gorroto zituen. Errotak. Oso ondo. Vale. Erroa, matematikako zeinua, eta tik-tak, errotak, bale? Eta denborari tik-tak egiten utzi gabe, segituan hirurak asmatuta, 90 puntu zuen zatikote. Ondo. Badau gauze bat, Santagedako kantuak asko gustatzen zaizkit. Eta makila jota. Pile bat, ordu nabe dantzun da Santagedako kantua. Aktibatzen zara. Badakit neure kontu bat, ala neure arazo bat ez zuena. Bueno, ez da arazo bat, Barkatu. bakoitza aktibatzen da, aktibatzen denarekin. Ez, kantatzen hasi nahi esan. Esaldi bihurriekin aktibatzen naiz, ni Ja, esaterako. ja. Lehiakideak ere bai, begira, Nabaritzen zaizu. Enekok eta Jonek belarriak xut nola dituzen dagoeneko, eta betaurrekoak tente, zentzumen guztiak aktibatuta, ados, lehenbiziko antolatzeko txanda orain, badator, denbora. Kopetako. Ez? Zaldiaren. Kopetako zuriuneari. Horrela deitzen zaio. Horrela deitzen zaio. Aupa. Ezin hobeto. Eta denbora sobera dituela gainera. Badago denbora, aprobetxatu beraz, ondo pentsatu. Eta ea horren bokalak. Bigarren esaldia, denbora. Zineman. Zineman Edo. edo Kirolean. Jendeak Jendeak. miresten Duen pertsona. Oso ondo. Bale, arrasto ezberdina, baina oso ondo gari. Miresgarria. Zuen lana ere. Oso ondo, Eta dagoeneko buruari bueltaka buruari eragiten. Nibe bai, Bai, ez da? Zaldia irakurri dut, Don Kixote da pentsatzen nabil, Don Kixoten zaldia zein zan. Ez da torkit, baina etorriko zait. Rocinante. Rocinante, bale, Hogei puntu. ikusten Ez broma. Buruari egiten hemen danok, geuraldetik, bale? Eneko Jone, hirugarrena datorre. Biok prest, denbora. berriro, Ez. Aterako Ez. itxasokoak. Itxasokoak. berriro, Ez, itxasokoak. badu, Ez, hausten. itxasokoak. Aterako. Besoa. Besoa, aterako. hausten. Hausten. Badu. berriro, aterako zaio. Aterako zaio. Oso ondo. Hori da. Bikain, Eneko eta Jone, oso ondo. Zoragarri. Irutik iru. Ariketa boro biltzeko ja. Ikuserentzat plazerra eragiteagatik bada ere. Lauak osatuko Plazerra, ditugu. Zoragarria. Bokala datoz, denbora. Ieskorra, Ieskorra izan daiteke. daiteke. Eta hola bada. Eta Ala ala bada. Deus. Ez da deus de... Ados. De... Eskatu behar diozu. De- Desio eskatu Desioa- behar diozu. Desio- Eskatu behar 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 duzu. duzu. Bale! Oso ondo! Erakustaldia esaldi bihurrietan, lau asmatuta ondo gehi puntu. Eneko Jone, zaldiaren kopetako zuriuneari horrela deitzen zaio, zineman edo kirolean jendeak miresten duen pertsona, itxasokoak besoa usten badu berriro aterako zaio, ieskorra izan daiteke, eta alaba da, desioa eskatu behar duzu. Zer da? Izarra. Izarra. Komodina jokoan ikuste zagun. Oso ondo, komodina eskuratu duzu. Oso ondo. Gaina. Eneko Ruben ikusi ditugu aldamenean bi izar lanean. Hori da egin behar dana. Eredu da. hori da egin behar dana. Eroglifikoetan bezala xarituzkero, zuek ere beste bi izar, Biok prest, Bai. goazen ba, lehenbiziko antolatzera, Denbora. Nahi baduzu, Ez. ireki nahi baduzu, Ireki nahi baduzu, jo, egin beharko egin duzu. beharko duzu. Bale, Ruben, lanik egin berri gabe, bikoteak asmatzen baditu. Ba, egin dugu lana, ja. Bai, noski. Lanak banatu egin berri da. Kutsa izan da. Sekulako. Ea bokaletan orain, Zer gertatzen den, bigarrenaren txanda. Denbora. Zenbat? Zenbait kiroletan, bi bi zutoinek zutoinek eta langa eta batek langa batek eusten dute. langa batek
Ez da, Ez dut... Osatzen dute. Osatzen dute hori bai. Vale! Lerto! Justo txiki bat izan dugula, hitz batekin. Baina zer da hori? Eneko eta Rubenentzat. Hirugarrena ere badator. Demora. Mendi. Igaro bideari. Ez, Mendi. Arteko. Igaro bideari. Igaro bideari. Horrela... Ez? Ere. Horrela esaten zaio. Horrela esaten zaio. Opa! Eneko Ruben oso ondo, hau ez da erreza lehenengo aldiz, Oso nabitarete. Ba, Rubenek diga. Bai, Rubenek ba, Eneko kasmatzen dituelako uste. Bueno. Ez. Nik, bera ondonik ba. Hori da, nik masajiek emon, gero. Ruben, kontrakoa frogatzeko asmatu hauzuk. Bai? Bai. Ados? Bai. Prest? Bai. Goazen ba. Demora! Bos... Eneko! Baserriko... Baserriko! Baserrikoa. Oa! Baserrikoa ondo. Ondo. Aurretik bokala? Izteko. Martel Ber... Epa! Bueno, izteko zio zer da. 80 puntu, Eneko eta Ruben. Eta arrastuak diote, irekin nahi baduzu, jo egin beharko duzu, zenbait kiroletan bi zutoinek eta langa batek osatzen dute, mendiarteko igarobideari ere horrela esaten zaio. Zer da? Atea. Atea. Komodina jokoan, ikus dezagun? Bai! Oso na! Da baserriko ondo izteko maratila. Maratila esan berba, biratu egin beharko duzula. Izerraza. Asko gustatzen zaigu egoera hauei jaski. Sokatiraren atarian Enekok eta Jonek 250 puntu eta komodina, eta Enekok eta Rubenek 250 puntu eta komodina. Wow! Ez dago aitzakiarik, Sokak neurri bera du. Berdinketa, iaz da bertatzen den, iaz eta talde doan finalera, bere ala jakingo dugu sokatirara goaz. Eneko Ruben zeuek etorri barri, eta zeuek inaziko gara. Badakizue denporarik ez galtzie garrantzitsua dela joku honetan. Azteko prest? Bai. Guazen denpora. Iparraldeko zein hiriburutan ospatu da urten Euskal Herriko dantzari eguna. Baionan. Donibane Garazi, ze koloretako edukiontzitara botako duzu errefusa? Marroia. Grisa, zein da Nafarroko Estatistika Institutuaren izena? Paso. Nastat, kantaren arabera, behin batean non izan zen erromeria? Loiolan. Bale. Iritsi gara Loiolara, baina bidean 60 puntu utzita. Eta, marroian, organikoan noski, presa, Ruben, gertatzen da. Eneko eta Jonerentzat esan bezala joan dira 60 puntu horiek, ea eusten diezuen, animo! Guazten denpora, zein herrialdetako futbol talderen izena da Santa Claus? Finlandiakoa. Oso ondo. Eneko Ruben, guazen, denpora, zein koloretakoak dira hegazkinetako kaxa beltzak? Laranjak. Oso ondo. Eneko Jone, denpora, ze hitz da Warholentzat tomate sopa eta Naomirentzat abizena? Monroe. Campbell, nola du izena pest eta Buda banatzen dituen ibaiak? Danubio. Danubio, oso ondo. Baju esan da, baina ondo baitu da, Danubio. Bide zuzena, komodinak ere hor dira, bi aldetan, bide batez. Bereziki Eneko eta Ruben zuen txana da orain, azetik zoaztela kontutan izan da, hortxe aukera. Guazen denpora, zein da Bizkaiko golkoan jokatzen den estropadarik zaharrena? Kontxako bandera. Oso ondo. Eneko Jone, zegoen txanda, denpora, ze lekale mota erabiltzen da edamamea egiteko? Leka. Ez sojaleka, ze udalerritako ikastolak antolatuko ditu 2023ko kilometroak? Tolosa. Errenteria, brontzezko domina irabazten baduzu, zemagarren amaitu duzu? Hirugarrena. Oso ondo. 28 puntuk egin digute iez. Brontzea aipatu da, urrezkoa da, komodina ere, kolore hori du, eta ez alperrik. 55 segundo oraindik aurretik, Eneko eta Ruben, eutxi puntuei. Guazten denpora, zeri izango diozu beldur, koulrofobia baduzu? Komodina. Pailazoei mimoei, bale. Erabilita, ondo erabilita, orduan txe hasiko baitzeren ja nabarmen puntuak bestaldera eta igarotzen markagailua oso berdinduta daukagu orain, 4 puntuko gora bera, Eneko eta Jone,
30 segundo aurretik, eta komodina erabiltzeko moduan. Guazen denpora, zein da Bloody Mary koktelaren osagai alkoholdun nagusia? Vodka. Oso ondo. Guazen denpora, zein izenekin ezagutzen da Monakoko armada? Paso. Ez dauka, nola deitzen zaio euririk, elurrik edo kaskabarrik gabeko eguraldiari? Ateri. Oso ondo. Eneko Jone, zeuen txanda, denpora, 80. hamarkadako zein urtetan bota zuten Berlingo harresia? 89. Oso ondo. Erantzun zuzen horiek, Eta bizi dabiltza azken txanda honetan. Denbora dago aurretik, Baina Eneko eta Ruben bizirik jarraitze aldera ezinbesteko da noski. Zuzen erantzutea, ea ba. Anima bikote. Denpora, zein izendatu zuten Europako atezainik onena 2001an? Neuer. Oliver Kahn, Euskal Kiroletan zer irabazten du txapeldunak? Txapela. Oso ondo. Baineko Jone zeuen txanda, denpora, nola du izena Siberiaren eta Alaskaren artean kokaturik dagoen itsasarteak? Berin. Oso ondo. Eta zuzen erantzun da, geratzen dela denbora. Komodina oraindik ere bertan, 60 puntuko aldea, denbora bizka badago. Eneko Ruben, eutxi goiari. Guazen denpora, zein da maitasuna irudikatzeko erabiltzen den ikur nagusia? Bihotza. Oso ondo. Eneko Jone, denpora, nola deitzen zaio Twitterreko txioen segidari? Komodin. Aria. Lasai Jone. Komodina erabiltzeak azken 6 segundo falta irenean, zizala penarik eman, denbora geratu da, soka norebidez aldatu, eta ardura Eneko eta Rubenena da orain 6 segundo besterik ez. Guazen mutilek denpora, zein da Amerika kontinenteko mendirik altuena? Aconcagua. Oso ondo. Denpora, bale! Denbora oso guztu ginen eta sokatira bukatu denerako Enekok eta Jonek markagailuan 287 puntu, Enekok eta Rubenek bezalde 203. Sokatira derra! Bai, pare-parean abiatuta begiran nola geratu garen, nahizu? Bueno, Eneko Ruben, hasierako helburua bete eta biluze etorri zelkatu, Hori da, bai. ukitu, finala jokatu ez, baina hortxe geratu gara, eta jaurrengo Hurrengoan. biluzen. Ida, Aukera da gardo buen, ikote, aur aur. Bosgarren saioa dute gurean eta nabari da, Sokatiran ja erabat rebatuta daudela Eneko eta Jone eta Eneko finalera beste behin. Bai. Ia 300 puntu, 287 bilduta iritsi zarete guztira. Ez dakit badakizuen ja pilatuta, dirutan, zema daukazuen. Pirunta piko. Eta 824 ere, bai. 824 euro dagoeneko irabaziak, asko zobe. Baina asko zobe ere izan liteke ze gaur. Zakuan jokoan ditugu, 10.875 euro. 10.875, 11.000 euro. Honek txalo indartsua merezi du, horrela etorri dira, eta txalo hau gure partetik bai, Iruñeko institutoko, Donatea institutoko ikaslei, haupazuek. Ondo, zenbat gozatu dugun kantuekin. Askotan atzerritarrak zienak, baina moldatuta ezagutu ditugunak. Karo, umetan guk esate baterako Elton John entzun, daina zu, hau eganen kantua da. Ez, alderantzi zen. Euskal bertsioekin, egingo dugu jolas. Zakuaren bilagoaz, adi danok. Eta eremuak. Egan, kortatu, anjedu alde. Euskal Herriko, 3 artista edo talde hauekin lotu beharko dituzue atzerriko musikari edo musika taldeak. Euskal taldeek egindako bertsioen jatorrizko egileak dira atzerriko musikari hauek. Ea nortzuk diren. Queen. Ja, egan, egan. Kortatu zuzte, anjedu alderez. Nik egan bai. Egan, nola dela bestako gehiago, ez? Bai. Egan. Egan taldearekin lotu dugu Queen. John Denver.
Egan. Eganekin lotu dugu. Urrengoa, Robert Palmer. Zutideik. Eske, arraste. Kortatu despresatu ez dut. Kortatu ez. Hora logo Anje hain dualde. Bai. Anje dualde. Bai, anje dualde. Hain dualde. Anje Dualde. Les Humphries Singer. Bai, zu haitu anazpait. Ez. Fransa. Hanfen Finger. Batzen du, kortatu. Zutra geuz. Anje. Anje dualde. Anje dualde. Anje dualde. Anje Dualde. Toots and the Maytals. Hau kortatu. Kortatu, bai. Seguro. Urrengoa, Ez bazen, anje dualde. George Brassens. Anje dualde? Hau diskoat oso faine, horri buruz. Vale. Anje dualde. Eta azkena, The Clash. Kortatu. Kortatu, bai. Imilaz. Ze mugu zebilik gara? Erdi ongi. Pero bertzea duda. Ni arras galduen. Eneko gauza batzuk kokatu ditugu, ezta? Bai, baten bat, seguro, baina bertzeak. Zenbat dantza egin dugun batzuk, Bai. egan kortatuta Anje Dualderekin. Bai. Baina, ber. Toots and the Maytals, kortatu. Ezagutzen duzu, Sarri. Sarri, esatu baterako. Doinu horrekin egindakoa alda. Txati. The Clash, Imilaz. oso ondo. Eta errepasoa ere oso ondo egin da, Eneko. Hori da? Hau, bueno. Txatitik sarri-sarrira. Eta The Clashen Jimmy Jazz, kortaturen Jimmy Jazz bilakatu zen. Queen. Egan taldari, jarri diogu. Alalda? Oso ondo. Freddie Mercury hil eta urtebetera, haren kanten bertsioekin disko oso bat ere argitaratu zuen taldeak, pentsa. George Brassens. Eneko, Anje Dualderi, jarri diozue. Bai. Hoi seguro. Hori seguro. Bai. Disko bat oso osoa bere kantekin. Seguro? Bai. Bai. Ez da, ja mendik. Trukakia. Zer egingo dugu? Venga, ba. Robert Palmer eta Ez. Les Humphries Singer Begire. Anje Dualderekin lotu ditugu eta John Denver eganekin. John Denver, anje dualde dela, baina ez dut. Ez dut arraste gara. Ibiltzen du? Maite, non patatu bat. Abestu. Ella ez dut. Zutiko dola, Bai. Vale, ez dugu ibiliko. Ez dugu trukakirik erabiliko. John Denver kantari zabiltz, Eneko? Bakarra zatutena John Denverreko. John Denverren moldaketak egin alditu egan taldeak. Bai, Entzutzen baduelako John Denverrek Annie's Song izeneko kantu bat. Bebatian loiolan bilakatu zutena. Hori zen. Robert Palmer, musikari oso ezaguna, bere kanturen baten bertsioa egin aldu Anje Dualdek. Ikus dezagun? Biak eganenak! Gertu ginen, pentsa, 10.875 euro banatzetik. Enekok eta Jonek bertsiorik onena eman dutelako berriz ere kasu honetan, 5. saioa gurekin, eta nagusiera bat. Bueno, ze finale derra ikusi dugun goztatu dugu. Eskerrik asko etxeko guztiak, horregatik erre.